Urte batzuk ja badarmagu lan honetan, eta batez ere ikerketa kuantitatiboa egin dugu eta ikerketa kualitatiboa ere bai. Hasteko, esango nuke, gaur egungo migrazio fenomenoaren ezaugarri nagusiena, inolako zalantzarik gabe, berak duen aniztasun handia da. 70 estatutik etorritako jendearekin osatzen ari garela gure gizartea gaur egun. Lurralde osoan barraiatuta dago, 10%, 20% arteko proportzio hartzen du gure artean, eta ezaugarri nagusiena da inoiz ezagutu ez den kultura eta hizkuntza aniztasuna garatzen ari dela. Hain zuzen, kopuru handi horren ondorioz, ezta. Kalkulatzen da 120 hizkuntza baino gehiago hitz egiten direla gure artean. Horien artean 10 bat hizkuntzak presentzia oso esanguratsua dute gure artean, hiztun kopuru oso handia dutelako, baina horiekin batera badaude hiztun kopuru txikiko hizkuntza asko. Horrek diversifikazio oso handia ekartzen du, eta azkenik esango nuke oso kontuan izatekoa dela etorkinen artean erdiak, gitxi gora bera, jatorrian gaztelania hitz egiten duten pertsonak direla. Eta aipatuko nuke hizkuntza hauen artean kontuan izatekoa dela gizarte honek jerarkiak markatzen ditula. Ez hizkuntzak bakarrik, baizik eta baita hiztunak ere. Beraz, gizarte honek erantzun oso konplexuak eman behar ditu fenomeno honi, eta erantzukizun handikoak. Ze markotan eman behar zaio erantzuna fenomeno konplexu honi, ez? Gure ustez garbi dago, euskara bizi berritze prozesuan gaudelarik, kultura eta hizkuntza aniztasuna ezagutzea, onartzea eta aitortzeak horrek zedarritu beharko luke erantzun horren paradigma. Kulturen arteko harremanaz hitz egiten ari gara, kultura artekotasunaz, ezta? Ikerketek erakutsi digutenez, garbi dago justizia sozialaren izenean hitz egin behar duela gizarteak, printzipio batzutan oinarrituta. Gizaki guztiek dugun aukera berdintasunaren printzipioa errespetatuz, desberdin izateko eskubideare errespetatuz, eta azkenik jatorri desberdinen arteko elkarguneko, elkar harremanetarako printzipioa bereziki zaindu beharreko zerbait dela iruditzen zaigu, ezta. Hori da guk atera dugun ondorioetako garrantzizkoenetakoa. Horretarako interpelatzen ari gara euskararen bizi berritze prozesuko agente guztiak, bai ardura politikoak dituztenak, baina baita gizarte eragileak, gizarte bere horretan, eta baita norbanako guztiak. Izan ere, planteatzen ari garena da, etorkinen bertakotzea asko aldatzen ari den gizarte batean. Euskararen gizarteak asko aldatzen ari da euskararekin dugun harremanaren ikuspegitik ere, ezagutza edo erabilera, edo atxikimentua, edo identitate moduak asko aldatzen ari dira, eta testuinguru aldakor horretan planteatzen ari gara migrazioaren bitartez etorritako pertsona guztien integrazioa, eta hori oso konplexua da. Orduan, erronka hor daukagu. Azken finean, hitz egiten ari gara etorkinen integrazio soziolinguistikoaz. Euskararen inguruan gertatzen den integrazio soziolinguistikoaz. Bertakotze horretan garrantzia handia du etorkinek daukaten ezaugarri batzuk, ez? Ezaugarri linguistiko batzuk. Daukaten biografia linguistikoa, hiztun elebakarrak diren edo elean hiztunak diren, baina batez ere ofizialak diren gaztelania eta euskara ezagutzen duten, hitz egiten duten, ala ez. Horrek garrantzia handia du. Baina, hizkuntza gutxituen testuinguruan, gure kasuan euskararen inguruan, testuinguruan, euskarak etorkinei ekar dakiekeen onurak zeintzu diren agerian jartzea eta hori benetan ziurtatzea ezinbesteko baldintza dela integrazio soziolinguistiko hori gerta dadien. Lehenengo ikasgaia. Bertakotze prozesu horretan euskararen presentzia fase guztietan ziurtatzea da abiapuntuko baldintza, eta hori ez da beti gertatzen. Eta horretarako baliabideak eta segurazko politika aktiboak egin beharko dira. Bigarren ikasgaia, fase guztietan euskarak ekar dakieken, esandakoa, euskarak ekar dakieken onura horren balioa, onura horren presentzia ziurtatzea.
fase guztietan azkar esatearren, ez? Harrera protokoloetan, zein da euskarak duen lekua? Erakutsi, baina ziurtatu ere egin behar da. Lan munduko bertakotzean, integrazioan, zein da benetan euskarak duen lekua? Benetan zer ekarpen egiten diete etorkinei? Hezkuntzan zer esanik ez? Eta azken finean, gizarteratze sozialean ere bai. Horretarako, gure ikerketek erakutsi dute ezinbestekoa dela elkarguneak bilatzea. Etorkinak ez dira euskaraz integratuko linguistikoki ez baldin badia, bertakoekin, euskaldunekin ez baldin badia, harreman gune errealak eta aktiboak sortzen. Hemen ardura planteatzen da bai etorkinen ikuspegitik, baina zer esanik ez bertako gizartearen ikuspegitik. Eta azkenik, hirugarren ikasgaia oso importantea dela erakustea, euskararen hurbiltzea hau, benetan gizartearen proiektu kolektibo bat dela.